Kaixo, bide honetan azaleren azken kasua ikusiko dugu. 3 funtziok eratzen duten eremuaren azalera kalkulatuko dugu. Aurreko bideoa ikusi baldin baduzue, ikusiko duzue hau antzekoa dela. Baina, bere gauzak baditu. Lehenengo pausoak berdinak dira, hau da, ditugu 3 funtzio, I berdin isa, I berdin lau isa eta I berdin bat zati isa. Esaten digu lehenengo kuadranteko azalera kalkulatzeko. Egin behar duguna da, balio taulak egin eta irudikatu. Guztia ondo ikusteko, hemen bai edo bai irudikatu egin behar da. Orduan, goazen poliki-poliki, lehenengoa egiteko zuzen bat da, I berdin isa. Emango dizkiogu isari 2 balio nahi ditugunak. 0 eta 1, eta ordezkatuko dugu, I berdin isa I berdin 0, 0, eta I berdin 1, 1. Urrengoa ere zuzen bat da. Ipiniko dugu isa eta I. Eta baita ere emango dizkiogu 2 balio. 0 eta 1 ere. Isa 0 denean, lau bider 0, 0. Eta isa 1 denean, lau bider 1, 1. Bi hauek errazak dira, zuzenak direlako. Eta hau, isa behan dagoenean, hiperbola bat da. Hau ere, aurreko bideoa, azaleren bideoaren hasiera ikusi baduzue, ikusi duzue nola egin behar den. Hartu behar da, izendatzailea berdin du 0ra. Eta hemen geratzen zaigu isa berdin 0. Hau izango da gure asintota vertikala. Orduan, eman behar dizkiogun balioak, horren inguruan egongo dira. Isa berdin 0ren inguruan, baina berori ezin diogu eman. Hau da, 0 ipiniko dugu, baina emango dizkiogu 0,5, 1 eta 2 adibidez. Eta gero, minus 0,5, minus 1 eta minus 2. Orduan, 1 zati minus 2, minus erdia, 1 zati minus 1, minus 1, eta 1 zati minus erdia, minus 2. Egin kontuz kalkulagailuarekin. Hemendik 0,5 denean, isaren ordez, 1 zati 0,5, 2, 1 zati 1, 1, eta 1 zati 2, erdia dela 0,5. Eta horren ja, marraztu egingo ditugu, irudikatuko ditugu. Orduan, irudikatzeko egingo duguna da. Lehenengo zuzen hau. 0, 0 eta 1, 1. 0, 0 eta 1, 1. Hemendik joango da, gutxi gora bera. Urrengoa, 0, 0 eta 1, lau. 1, 2, 3 eta lau. Horrelako zerbait izango dugu. Eta orain parabola. Parabolaren bakarrik lehenengo zatia, hau da, lehen kuadrantean esaten du. Beraz, zati hau ez dugu behar. Bakarrik behar dugu hemengo zati hau. Hau da, isa 0,5 denean, I da 2. 1, 2 gutxi gora bera. 1 denean da 1, 2 denean da erdia, eta jakin behar duzue, hiperbolak horrelako zerbait egiten dutela, horrelako zerbait. Bakarrik kuadrante hau asola zaigunez, horrela marraztuko dugu, eta horrelako zerbait izango da. Honekin nahikoa dugu. Orduan, hirurek eratzen duten eremuaren azalera. Hiru hauek eratzen duten eremua da honako zati hau. Baina ditu 3 funtzio desberdin. Dauka alde batetik, dauka honako hau, dela I berdin lau isa, hau da hemen doana, hemendik doana da I berdin isa, hau egiten baldin duzu margo desberdinekin eta hobeto. Eta hemendik doana hau dela 1 zati isa. Orduan nola kalkulatu mugak eta nola egin behar dugu. 2 zatitan egin behar da hau. Beti izan dugu egin behar ditugula mugak puntu batetik bestera eta goikoa kenbekoa. Baina hemen goikoa lau isa, bekoa isa. Lau isa, ken isa. Baina hona iristen garenean, goikoa desberdina da. Goiko funtzioa 1 zati isa da. Orduan, zer egin behar dugu kasu honetan? Hemendik
banatu behar dugu gure funtzioa. Hor zatitu egin behar dugu, bi zatitan egiteko. Alde batetik zati hau, eta beste alde batetik beste zati hau. Orduan, izango ditugu, ebakipuntuak izango dira 3. A puntua hau izango da, B puntua hau izango da, eta hau izango da C puntua. Nola kalkulatuko ditugu? Bueno, A puntua argi dago 0 puntua dela. Orain, pixkat handituko dut hau ondo ikusteko. B puntua kalkulatzeko, B puntua hemendik dator. Hemen goitik. Eta, nondik irtetzen da? Da bi funtzio hauen ebakipuntua. Honena, dela bat zati isa, eta honena, dela lau isa. Beraz, B kalkulatzeko, bi funtzio hoien ebakipuntua egin behar da. B kalkulatzeko egingo dugu I berdin lau isa, eta I berdin bat zati isa alderatuko ditugu. Eta C puntua kalkulatzeko, C hemendik dator. Eta hau nor da, hau da bat zati isa, eta I berdin isa. Beraz, horregatik hau ondo marraztu behar da, ikusteko nortzuk diren ebakitzen diren puntuak, ebakipuntuak ondo kalkulatzeko. Hemen ebakitzen dira I berdin isa, eta I berdin bat zati isa. Eta hortik, eta A izango da 0 puntua, edo ikusi dezakegu A ere dela lau isa eta isa ebakitzen diren puntua. Hortik ere irtengo zitzaiguna, baina A ikusten da 0 puntua dela. Orduan joango gara ebakipuntu horiek kalkulatzen, B eta C, B kalkulatzeko, berdinketa egin behar dugu. Lau isa, berdin bat zati isa. Pasatuko dut isa ona biderkatzen eta laua beste aldera. Hau da, isa berbi, berdin bat zati lau, beraz, isa berdin, erro bat zati lau, plus minus, baina hemen bakarrik positiboa sola zaigu, bat biren. B izango da bat biren puntua. Eta C kalkulatzeko berdina egingo dugu. Isa berdin, bat zati isa. Hau pasatu ona, isa berbi, berdin bat. Beraz, isa izango da berdin plus minus erro bat. Hau da, bat eta minus bat bakarrik asola zaigu dela hemengo puntu hau. Eta guztiak, zentzua dauka. Hau izango da 0 puntua, hau izango da bat, eta B izango da bat biren. Orain egingo duguna da, ja azalerak kalkulatu, integralak eginez. Orduan, lehenengo zatia. Hemengo zati hau. Atik bera doana. Zatitxo hau. Atik bera doan zati hau izango da. Egin beharko dugu. A bat deituko diogu. A bat izango da integrala 0tik bat birenera, eta orain goitik doana, ken betik doana. Goitik doan funtzioa, hemen ja gauza asko egin ditugu, baina goitik doana ikusten da zuzena dela. Zela lau isa. Eta betik doana zati honetan da isa. Hau da, lau isa, ken isa. Integrala 0tik batera, lau isa, ken isa. De isa. Hau da, 0tik bat birenera, lau izaken isa dira 3 isa, eta orain ja integratzen dugu, 3 isa berbi, zati bi, 0 bat biren. Ordezkatuko dugu goikoa, 3 bider bat biren berbi, zati bi. Eta honek ematen digu, 3 bider bat zati lau, 3 laurden, zati bi, 3 zortziren. Unitate berbi, hori da gure lehen zatia. Eta orain egin behar dugu bigarrena. Betik zera doan zati hau. Betik zera,
goiko funtzioa, eta orain goiko funtzioa da, bat zati isa kurba hau. Bat zati isa, ken isa dela beko funtzioa. Hau da, abi izango da. Bat birenetik batera, betik zera, goikoa dela bat zati isa, ken isa. Hemen ezin ditugu eragiketak egin, hemen zuzenean integratu egingo dugu. Bat zati isaren integrala gogoratu da logaritmo nepertar isarena. Eta isaren integrala isakarratu zati bi. Hemen ipiniko ditugu atzean bat biren eta bat. Eta orain ordezkatu bakoitza, goikoa ln bat, ken bat berbi zati bi, goikoa, ken bekoa. Logaritmo nepertar bat birenena, hemen kortxete edo parentesia, ken bat biren berbi zati bi. Eta hau ja logaritmo nepertarrekin eta bar, logaritmo nepertar bat da 0, baina beste guztiak, hau ezin dugu kalkulatu buruz eta bar, hau kalkulagailuan ordezkatuko sartuko genuke eta zenbaki bat emango digu. Eta azkenik, gure azalera ez ahaztu bien batura dela. Gure azalera izango da, hemen eman diguna, A bat gehi abi. Eta honekin bai, ja izango dugu, hiru funtzioen arteko azalera kalkulatuta. Hau amaitzea zuen esku uzten dut. Baina gogoratu zein pauso egin ditugun. Eta hemen bai, irutikia garrantzitsua dela, ikusi behar dugulako nortzuk ebakitzen diren kasu bakoitzean. Eta oso garrantzitsua da. A ondo irten da, baina B ikusteko ikusten da nortzuk ebakitzen diren, C ere bai, eta gero integral bakoitza egiteko orduan ere ikusi behar da nondik nora goazen, eta nordoan goitik eta nordoan behetik. Honekin ja, gure azalera guztiak prest egongo dira. Espero beti bezala lagungarri izatea. Ea noiz ikusten dugun elkar. Badakizue, asko ikasi. Gero arte, aio.